Esa. Amiga, fotongela ya. Egunon guztioi. Gaur, otsaiak 8, otsaiak 2 ospatu genuen jaunaren aurkezpena ospatu nahi dugu. Gaur igandea delako. Israelen ohitura zen bezala, Elizak Jesus tenploan aurkeztua izan zela oroitzen du. Egun hartan, 2 israeldar fededunek, Simeonek eta Anak, Jesus aurkitzeagatik jainkoa bedeinkatu eta eskerrak eman zioten. Gu igandean festa hori oroitzen bildu gara. Haiek bezala gu ere garai berezi eta istilutzu hauetan, zalantza artean bizi gara eta fedearen argiak on egiten digu. Behar bada gure mundua eta gu galduta gabiltza iruditzen zaigu. Hurrengo belaunaldietarako ez genduke nahi giro hortan bizitzea. Horregatik gaur, joan zen urtean jaio eta bataiatutako aurrak eta aurten katekesian hasi direnak aurkezten ditugu eta bedeinkatzen jaunaren aurrean. Es una bella tradición presentar y bendecir a los niños, niñas, bautizadas o nacidas el año pasado y a quienes han comenzado este año en la catequesis, en memoria de la presentación y bendición de Jesús. Toda ocasión es buena para invocar sobre estos niños y niñas la bendición de Dios. Pedimos que sean iluminados en su estrenada humanidad, que el camino de la fe sea también para ellos luz que oriente sus pasos en la vida. Beraz, hasiera emango diogu ospakizunari. Jauna zuekin. Zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan,
Mariarentzat Moisesen legearen arabera, garbikundeko egunak bete zirenean, gurasoak Jerusalena eraman zuten Jesus, jaunari aurkezteko, jaunaren legean idatzirik bai dago, lehen semea, jaunari eskainia izango da, eta opari egiteko. Simeon izeneko gizon bat bizi zen orduan Jerusalenen, gizon zintzo eta jainkozalea. Israelen poza itxadoten zuena, eta Espiritu Santua berekin zuena. Espiritu Santuak adierazi zion, ez zuela heriotzarik ikusiko, jaunaren Mesias ikusi arte. Eta Espiritu Santuak eraginda jauretxera joan zen. Gurasoek Jesus eraman zutenean, legeak agindua arekin betetzera, hartu zuen Simeonek aurra besoetan, eta jainkoa bedeinkatu zuen esanez. Orain, utzi dezakezu jauna morroi hau pakean joaten, zeuk hitzeman bezala. Ikusi bai duten ere begiok zure gandiko salbamena, herri guztien aurrean ipini dezuna. Atzerriak argitzeko argia, eta zure herri Israelen edergarria. Jaunak esana. Egin dezagun otoitz. Hainko aita on eta betierekoa, egiz argia zarena, betiko argiaren sortzaile eta banatzailea. Isuri gure bihotzetan itzaltzen ez den argia, ilunpe artean nahasi aurkitzen den gure munduan, zure argiak argi gaitzan, eta argituak garen guztiak argiaren seme-alaba, bezala bizi gaitezen, eta egun batean zure aintzaren argi betea ezagutu dezagun. Oh Dios, luz verdadera, autor y dador de la luz eterna, infunde en nuestros corazones confundidos y muchas veces perdidos la luz que no se extingue, para que cuantos somos iluminados por tu luz, caminemos siempre como hijos e hijas de la luz y podamos así comprender la vida, vivirla con alegría y llegar a conocer la luz de tu rostro. Jesucristo gure jaunaren bitartez, guazen pakean jaunaren bidera.
Jainko aita ona, bizitzaren sortzaile eta babeslea. Zure seme-alaba hauei, ama eta aita izatea eman diezuna. Entzun gure eskerrona eta onartu gure otoitza. Zaindu itzazu eta babestu gaur zure aurrean aurkezten ditugun haur hauek eta bere gurasoak. Lagun iezaiezu beti bizitzako ibilbidean. Guarda, Señor, de todo mal a estos padres y a sus hijos e hijas. Acompáñales siempre en el camino de la vida e ilumínales de tal manera que tengan la suerte de encontrar los caminos de la verdadera felicidad. Jesucristo gure jaunaren bitartez, amen. Urrategiko amaren babespean, jaunak gorde eta bedenka zaitzala aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Urrategiko amaren babespean, jaunak gorde eta bedenka zaitzala aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Urrategiko amaren babespean, jauna gorde eta bedenka zaitzala aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Urrategiko amaren babespean, jaunak gorde eta bedenka zaitzala aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jainkoari eskerrak eman diezaiogun, aintza zeruetan abestuaz. Aintza zeruetan jangoiko hari,
Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. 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 Egin dezagun otoitz. Zaindu jauna familia hau, zeure betiko maitasunez, eta gure itxaropenaren oinarri bakarra zure grazia den ezkero, argaitzazu beti zeure babespean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkota errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Eman zure ogitik goze denari. Etxean hartu aterperi gabeko behartzuak. Antzi bilutzik dagoena. Eta ez bazterrera utzi zure urkoa. Orduan, zure argia egun sentia bezala zabalduko da. Eta zure osasuna berehala erneko. Aurretik joango zaizu zuzentasuna. Eta ondotik jainkoaren aintza. Orduan, zuk otsegin eta jaunak erantzungo dizu. Zuk deiadar egin eta arek honela erantzungo. Hemen naukazu. Uztarria jotzeko keinuak eta asmotxarrak zure ingurunetik aldentzen badituzu, gozen denari zure ogitik ematen badiozu eta behartzuari jaten, zure argia ilunpetan zabalduko da eta zure ilunaldia eguardi bihurtuko. Jaunak esana. Eta salvamen
San Paulo apostoloak Korintotarrei. Zenideo, zuen artera joan nintzenean, ez nitzaizuen joan jaingoikoaren aitormena eta ederritzak jakintzuz hotzegitera. Izan ere, ezer ez nuen nik zuen artean jakin nahi izan. Jesu Kristo besterik eta hau ere gurutz hiltzatu. Eta ni zuen aurrean argal, beldurti eta ikara hundiz agertu nintzen. Nere hitza eta erakusbidea ezen hitz ederren jakinduri asko izan. Espiritu indarraren agerpidez baizik, zuen zinezmena jangoikoaren indarrean oinarritua izan dadin, eta ez giza jakindurian. Jaunak, esana? Zute prestatzen gara Evangelio Santo entzuteko, aleluia abestuaz. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitza zure jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Zuek zerate lurraren gatza. Eta gatza gezatzen bada, zerekin gazituko da. Kanpora botatzeko eta oinpean zapaltzeko bestetarako ez da. Zuek zerate munduaren argia, ezin daiteke ezkutatu mendigainean dagoen herria. Argia ere pizten denean ez da lakaripean ipintzen. Argi mutilaren gainean baizik, etxeko guztiei argi egin diezaien. Ego piztuta zuen argia ere, gizakien aurrean, zuen egite honak ikus ditzaten, eta zeruetan dagoen zuen aita, gorez dezaten. Jaunak, esana. Eskerrak zuri jauna. Txeri zaitezte momentu bat. Bi ezaugarri nagusi erabiltzen ditu Jesusek, askotan bere erakutsiak emateko, eguneroko bizitzako baliabideak edo erabiltzen zituen, gaur argia eta gatza. Egunero ibiltzen deguna. Beraz, gure gogoetaren muinare, horixe da, ez da. Alde batetik ikusi dugun bezala, ez da. Aur eta umen aurkezpena eta bedenkapena ospatu dugu. Esan ez da, isuri gure bihotzetan hiltzaltzen ez den argia. Argiaren seme alaba bezala bizi gaitezen.
gure ume eta aurrei Jesusen argia transmititu nahi diegu. Bere bizitzaren argia, Jesusek argia erabiltzen dunean eta gatza, bere bizitzaren, umeen bizitzaren, gure bizitzaren, baloreak eta zentzua esan nahi du, ez da? Hori transmititu nahi diegu. Hain zuzen horrela, esan du evangelioan ere, zuek zerate munduaren argia. Argia pizten denean, ikusteko moduan pizten da. Jesusek esan nahi du, gu gehala, gu ez gera argia. Baina, gu argiaren testigu gera. Testigu, ume hauentzat eta munduan, ez da. Askotan pentsatzen denik. Gatza ez da dena lapikoan, ez da dena. Baina gatzi gabe zaporea galtzen du, ez dauka. Utsi baldin badare, zerbait. Argiare ez da dena, etxe batean edo lokal batean ez da dena, baina argi gabe ilunpetan gaude. Beraz, gu argiaren gatzaren testigu gera. Gure apaltasunean, baina badegu egiteko bat munduan, ez da. Beste aldetik gaur gosearen aurkako kanpaina ospatzen dugu. 67. da. Manus Unidas edo esku elkartuak antolatzen duen diru eskea. Ara, Isaiasen liburutik irakurri dugu, aurreneko zatia, ez da. Ze interesgarria, garai hartan, Isaiasek esaten du, eman zure ogitik goze denari. Etxean hartu, aterperi gabeko behartsuak. Jantzi bilutsik dagoena. Esaten du, orduan zure argia egun sentia bezala zabalduko da, zure inguruan. Zure argia ilunpetan zabalduko da, eta zure ilunaldia eguerdi bihurtuko. Ze, egiten degunak horrek du argitasuna. Gaurko lema, gosearen aurkako kanpainan da, deklaratu gerra goseari. Goze larria, esaten digute, 1.000 milioi personak bizitzen ari direla. Pobrezia, 1.000 milioi. Bada pixkat ez da. Deklaratu gerra gozeari. Gozea, askotan eta askotan, pakearen gabezia da. Konfliktoaren eragina da. Askotan. Eta beraz, pakea da, ereiki behar dana, pobreziari aurre egiteko. Argi gara, gatz gera, ez da. Gauz txiki bat gera gu, munduan, Eliza, esan ere Kristau elkartea, gauz txiki bat gera, naizta asko izan, baina gure almena eta gure indarrak, esku elkartuak erakundeak ere, guk ematen dugun diruarekin, hainbat proiektu egiten ditu. Ez du konpontzen munduko gozea. Baina proiektu asko egiten ditu. Hemen eskola bat, han hospital bat, han ude ekarri, han proiektu asko egiten ditu. Guk emandako, esango dugu munduari begira, diru apurrarekin. Baina, diru apurrarekin egin daiteke. Proiektu zehatzak, eta egiten dira, ez da. Ez gara gu, mundua konpontzeko ez daukagu almen handik, baina ezaugarri bagera, hori esan nahi du Jesusen, gatza eta argi zerate, gauz horiek egiten ditugunean, ezaugarri bihurtzen gera, ez da, seinale bat bezala. Ez gara soluzioa, baina ezaugarri bat bai, ez da, hori xe da.
gure mundu alrebes hontan, nik uste dut, bi jarrera nagusi hartu beharko genituzkela. Alde batetik, zentzuzko bizitza bat eramanez. Zentzuz, biziz, zentzuz. Zan nahi du bizitzaren zentzua. Bizitzaren zentzua gaur arazo larria bihurtuta dago. Baliabide asko dauzkagu, baina geroz eta jende gehiago, zango nukin izorionez, galdetzen du, bai, deneti daukagu, baina ze zentzu du hau dana, ze pintatzen dugu guk mundu honetan. Beraz, bi jarrera nagusi, bat zentzuz bizi, hau da, evangelioaren argiaz eta balioaz biziz. Eta horren, ez da, horren testigu izanez, jakinduria esaten du Pablok esan digu, ez da. Jakinduri hori ez da giza jakinduria, goiti datorrena da, jangoikoaren indarreti datorrena da, ez gure giza indarretik, jakinduri hori goikoa da, jangoikoarena, ez da, evangelioa eta bere baloreak, ez da. Pablok esango du, Jesukristo bakarrik, eta hori gurutziltzatua hori ez dugu, zin dugu baztu. Beraz, jarrera bat, bizitzaren zentzua, zentzuz bizi. Hori apal-apal, gerana, horren testigu izan da. Bestetik, beste jarrera bat, klaro, maitasunaren lekuko izan. Baina esango nuke, maitasun arduratsua. Maitasuna ez da bakarrik sentimentu bat. Ez, maitasun arduratsua. Batez ere, beharrean daudenekin solidarioak izanez. Arduratsua, arduratuz, inguruan ikusten degunarekin. Hori, apal-apal ere egiten degunean, holako persona batekin aurkitzen geranean, bada argi pixka bat, bada. Beraz, horrela ba, argi eta gatz. Ez gera dana, baina argi gabe eta gatzik gabe zer gera. Zutik jarririk egin dezagun geure fede aitormena. Egin dezagun otoitz. Eliza osatzen dugun guztion alde. Jesusek gaur esaten digu, zue zarete lurraren gatza eta munduaren argia.
Jesusen ikasleok ahalegindu gaitezen eguneroko biziari bizitasuna ematen eta gure inguruan argia zabaltzen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskariak. Gaixotasuna jota, minez eta nahigabez bizi direnen alde. Ingurukoen maitasunak euren sufrimentua arindu dezaten. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Esku elkartuak, erakundeak, Elizako kide bezala, berri honean oinarrituta jardun dezan jainkoaren zeinu izanez munduan. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gu guztion alde, gure jokabideaz, gure inguruan bizi direnentzat, itxaropen sortzaile izan gaitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure ume eta gazten alde eskatzen dizugu jauna, izan dezatela zure argitasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Garko diru ezkea, gozearen aurkako izango da. Mila esker horretik. Jainko gure jauna, gorputzeko ahuldadean guri eusteko egin dituzu ogi ardoak. Egitzazu guretzat betiko biziaren sakramentu ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ora bihotza, aunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guzti santu, zuk bakoitzari, bere orduan ematen diozu dagokiona. Eta zeure Eliza miragarriro zaintzen dezu eta zuzentzen. Zuk beti dihar duzu Espiritu Santuaren indarrez, Elizari laguntzen, uste ona beti zugan jarririk, estualdian
etengabe otoitz egin ditzazun, eta pozaldian eskerrak eman, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik aingeru taldekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zera bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren, gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartuta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Alondoan berdinkaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat da guztientzat, pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Da sinismenaren misterioa. Hori arlo hauek hartzea, zure bihotza erua itortzen, zuzauna etorria. Horregatik, aita guzti santua, zure seme Jesu Kristo, gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Begira aita ona begionez, zeure eleizaren eskaintza honi. Egizu Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela orain da betieran. Eramazu jauna zeure eliza fedearen eta maitasunaren betera. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zeurea dezun herri osoarekin. Zabalitzazu gure begiak zeniren beharrak ikus ditzagun. Emaiguzu zeure goi argia, hitz eta ekintza egokiak asmaditzagun,
nekaturik eta lanpeturik daudenak arintzeko. Egizu Kristoren antzera, eta haren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela. Zure eliza izan dadila, munduan argi eta gatz. Izan gogoan aita ona, Kristoren bakean hil diren gure senide hauek. Bere lehenengo urtebetetzean, Juan Blas Arrieta. Eta Valentin, Javier eta Jose Mari Kale, Antxon Oria, Josefa de la Cruz, Antonio Izagirre, Luis Arzalluz, Tere Larrar, Koldo Odriozola eta emazte Maria Pilar Aldalur, Brígida Aldalur, María Ángeles Larrañaga, Cándido Larrañaga eta emazte Juanita Sarriegi, Jose Sagarzazu eta emazte Mari Carmen Goenaga eta beren seme Jose Luis, Jose Zudupe eta emazte Saturnina Unanue, Jesus Mari Quintela, Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Itziar eta Ispa Rosario Alberdi, Jesus Osinalde, Elias Beristain, Javier Arrieta, Manuel Zudupe eta emazte Maria Areta, Maria Teresa Zubizarreta, Ana Francisca Ayertza eta senar Jose Manuel Landa eta Jose Mari Zubizarreta. Gure senide hauek zure zerbitzariak goza desatela zure aurpegiaren argia eta eraman itzazu piztueran bizi betera. Lur honetako gure bilaldia bukatzean, argaitzazu gu ere zeure etxean betiko. Han zurekin biziko gera beti. Eta Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, apostolu eta martiriekin eta santu guztiekin bat eginik, zu goretxiko zaitugu eta hundietxiko Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Kantatuko dugu gure aita, ez da? Holaxe, Jesusek erakutsi zigun, bata bestiari esku emanez, estu helduz, eta bata bestiari lagunduz, bizi behar ginala. Esku elkartuak. Esku elkartuak zenbat egin dezaketen. Beraz, gure aita kantatu ingo dugu. Salbatzaileak aginduta, haren erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Aita, zeruetan zerana, santu izan begin, zure izena, etor begin, zure erregua, egin berriz zure naia, zerua bezala.
Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildorsa. Ona munduko pekatua kentzen duana, zoriontsuak. Honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko. Baina ezazu hitz bat asendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Jauna, Eukaristian parte hartzea eman diguzu. Egizu Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik betiko frutu ugari, munduaren onerako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharra, asteazkenean, otsailak 11, Lurdezko Andre Mariaren eguna da. Eta egun hortan, gaixoen eguna ospatuko dugu. Guk, parrokian, 9:30 mesetan ospatuko dugu. Eta apaizaren dedikamena hartu horretien, abez dezagun bai eskerrak eman. Bai eskerrak eman zeru lurretan, eskerrak eman jainkoari, zietan diguta honegin guri. Eskerrak eman zeru lurretan, eskerrak jainkoari, menderen mendetan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren pakea. Eskerrak jainkoari. Eta igande ona, igaro. Derdeu. A ver. Sé que no guau. Guau, venga. Vas. Venga, a ver. Su cau.
Seinali ondo botatzeko, gozen. Kandelila eta mitzun.
Ezta? Amika jotan gela, ja.
Egunon guztioi. Gaur, otsailak 8, otsailak 2 ospatu genuen jaunaren aurkezpena ospatu nahi dugu. Gaur igandea delako. Israelen ohitura zen bezala, Elizak Jesus tenploan aurkeztua izan zela oroitzen du. Egun hartan, 2 israeldar fededunek, Simeonek eta Anak, Jesus aurkitzeagatik jainkoa bedeinkatu eta eskerrak eman zioten. Gu igandean festa hori oroitzen bildu gara. Haiek bezala gu ere garai berezi eta istilutzu hauetan, zalantza artean bizi gara eta fedearen argiak on egiten digu. Behar bada gure mundua eta gu galduta gabiltza iruditzen zaigu. Hurrengo belaunaldietarako ez genduke nahi giro hortan bizitzea. Horregatik gaur, joan zen urtean jaio eta bataiatutako aurrak eta aurten katekesian hasi direnak aurkezten ditugu eta bedeinkatzen jaunaren aurrean. Es una bella tradición presentar y bendecir a los niños, niñas, bautizadas o nacidas el año pasado y a quienes han comenzado este año en la catequesis, en memoria de la presentación y bendición de Jesús. Toda ocasión es buena para invocar sobre estos niños y niñas la bendición de Dios. Pedimos que sean iluminados en su estrenada humanidad, que el camino de la fe sea también para ellos luz que oriente sus pasos en la vida. Beraz, hasiera emango diogu ospakizunari. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Mariarentzat Moisesen legearen arabera, garbikundeko egunak bete zirenean, gurasoak Jerusalena eraman zuten Jesus, jaunari aurkezteko, jaunaren legean idatzirik bai dago, lehen semea, jaunari eskenia izango da, eta opari egiteko. Simeon izeneko gizon bat bizi zen orduan Jerusalenen, gizon zintzo eta jainkozalea. Israelen poza itxadoten zuena, eta Espiritu Santua berekin zuena. Espiritu Santuak adierazi zion, ez zuela heriotzarik ikusiko, jaunaren Mesias ikusi arte. Eta Espiritu Santuak eraginda jauretxera joan zen. Gurasoek Jesus eraman zutenean, legeak agindua harekin betetzera, hartu zuen Simeonek aurra besoetan, eta jainkoa bedeinkatu zuen esanez. Orain, utzi dezakezu jauna morroi hau pakean joaten, zeuk hitzeman bezala. Ikusi bai duten ere begiok, zure gandiko salbamena. Herri guztien aurrean, ipini dezuna. Atzerriak argitzeko argia, eta zure herri Israelen edergarria. Jaunak esana. Egin dezagun otoitz. Hainko aita on eta betierekoa, egiz argia zarena, betiko argiaren sortzaile eta banatzailea. Isuri gure bihotzetan itzaltzen ez den argia, ilunpe artean nahasi aurkitzen den gure munduan, zure argiak argi gaitzan, eta argituak garen guztiak argiaren seme-alaba, bezala bizi gaitezen, eta egun batean zure aintzaren argi betea ezagutu dezagun. Oh Dios, luz verdadera, autor y dador de la luz eterna, infunde en nuestros corazones confundidos y muchas veces perdidos la luz que no se extingue, para que cuantos somos iluminados por tu luz, caminemos siempre como hijos e hijas de la luz
y podamos así comprender la vida, vivirla con alegría y llegar a conocer la luz de tu rostro. Jesucristo gure jaunaren bitartez, guazen pakean jaunaren bidera.
Jainko aita ona, bizitzaren sortzaile eta babeslea. Zure seme alaba hauei, ama eta aita izatea eman diezuna. Entzun gure eskerrona eta onartu gure otoitza. Zaindu itzazu eta babestu gaur zure aurrean aurkezten ditugun aurrauek eta bere gurasoak. Lagun iezaiezu beti bizitzako ibilbidean. Guarda, Señor, de todo mal a estos padres y a sus hijos e hijas. Acompáñales siempre en el camino de la vida e ilumínales de tal manera que tengan la suerte de encontrar los caminos de la verdadera felicidad. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amén. Urrategiko amaren babespean, jaunak gorde eta bedenka zaitzala aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Urrategiko amaren babespean, jaunak gorde eta bedenka zaitzala aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Urrategiko amaren babespean, jauna gorde eta bedenka zaitzala aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Urrategiko amaren babespean, jaunak gorde eta bedenka zaitzala aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jainkoari eskerrak eman diezaiogun, aintza zeruetan abestuaz. Aintza zeruetan jangoiko hari,
Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. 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 egin dezagun otoitz. Zaindu jauna familia hau, zeure betiko maitasunez, eta gure itxaropenaren oinarri bakarra zure grazia den ezkero, argaitzazu beti zeure babespean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkota errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Eman zure ogitik goze denari. Etxean hartu aterperik gabeko behartzuak. Jantzi bilutzik dagoena. Eta ez bazterrera utzi zure urkoa. Orduan, zure argia egun sentia bezala zabalduko da. Eta zure osasuna berehala erneko. Aurretik joango zaizu zuzentasuna. Eta ondotik jainkoaren aintza. Orduan, zuk otsegin eta jaunak erantzungo dizu. Zuk deiadar egin eta arek honela erantzungo. Hemen naukazu. Uztarria, jotzeko keinuak eta asmotxarrak zure ingurunetik aldentzen badituzu, gozen denari zure ogitik ematen badiozu eta behartzuari jaten, zure argia ilunpetan zabalduko da, eta zure ilunaldia eguardi bihurtuko. Jaunak esana. Jauna dut argi eta salbamen
Zutik. San Paulo apostoloak Korintotarrei. Zenideo, zuen artera joan nintzenean, ez nitzaizuen joan jaingoikoaren aitormena eta ederritzak jakintzuz hotzegitera. Izan ere, ezer ez nuen nik zuen artean jakin nahi izan, Jesu Kristo besterik eta hau ere gurutz hiltzatu. Eta ni zuen aurrean argal, beldurti eta ikara hundiz agertu nintzen. Nere hitza eta erakusbidea ezen hitz ederren jakinduri asko izan. Espiritu indarraren agerpidez baizik, zuen zinezmena jangoikoaren indarrean oinarritua izan dadin, eta ez giza jakindurian. Jaunak, esana? Zutik prestatzen gara Evangelio Santo entzuteko, aleluia abestuaz. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitza zure jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Zuek zerate lurraren gatza. Eta gatza gezatzen bada, zerekin gazituko da. Kanpora botatzeko eta oinpean zapaltzeko bestetarako ez da. Zuek zerate munduaren argia, ezin daiteke ezkutatu mendigainean dagoen herria. Argia ere pizten denean ez da lakaripean ipintzen. Argi mutilaren gainean baizik, etxeko guztiei argi egin diezaien. Ego piztuta zuen argia ere, gizakien aurrean, zuen egite onak ikus ditzaten, eta zeruetan dagoen zuen aita, gorez dezaten. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Txeri zaitezte momentu bat. Bi ezaugarri nagusi erabiltzen ditu Jesusek, askotan bere erakutsiak emateko, eguneroko bizitzako baliabideak edo erabiltzen zituen, gaur argia eta gatza. Egunero ibiltzen deguna. Beraz, gure gogoetaren muinare, horixe da, ez da. Alde batetik ikusi dugun bezala, ez da. Aur eta umen aurkezpena eta bedenkapena ospatu dugu. Esan ez da, isuri gure bihotzetan hiltzaltzen ez den argia. Argiaren seme-alaba bezala bizi gaitezen. Gure ume eta aurrei Jesusen argia transmititu nahi diegu. Bere bizitzaren argia, Jesusek argia erabiltzen dunean eta gatza,
bere bizitzaren, umeen bizitzaren, gure bizitzaren, baloreak eta zentzua esan nahi du, ez da? Hori transmititu nahi diegu. Hain zuzen horrela, esan du ba, evangelioan ere, ez da? Zuek zerate, munduaren argia. Argia pizten denean, ikusteko moduan pizten da. Jesusek esan nahi du, ba, gu gehala, gu ez gera argia. Baina, gu argiaren testigu gera. Ez da. Testigu, ba, ume hauentzat eta bueno, munduan, ez da. Askotan pentsatzen denik. Gatza ez da dena lapikoan, ez da. Ez da dena. Baina gatzi gabe zaporea galtzen du, ez dauka. Ez da. Utsi baldin badare, bueno, zerbait. Argiare ez da dena, txe batean edo lokal batean ez da dena, baina argi gabe ilunpetan gaude. Beraz, gu argiaren, gatzaren, testigu gera. Gure apaltasunean, baina badegu egiteko bat munduan, ez da. Beste aldetik gaur gosearen aurkako kanpaina ospatzen dugu. 67. da. Manus Unidas edo esku elkartuak antolatzen duen diru eskea. Ara, Isaiasen liburutik irakurri dugu, aurreneko zatia, ez da. Ze interesgarria, garai hartan, Ba, Isaiasek esaten du, eman zure ogitik goze denari. Etxean hartu, aterperi gabeko behartzuak. Jantzi bilutsik dagoena. Esaten du, orduan zure argia, egun sentia bezala zabalduko da, zure inguruan. Zure argia ilunpetan zabalduko da, eta zure ilunaldia eguerdi bihurtuko. Ze, egiten degunak horrek du argitasuna. Gaurko lema, gosearen aurkako kanpainan da, deklaratu gerra goseari. Gosea, goze larria, esaten digute, 1.000 milioi personak bizitzen ari direla. Pobrezia, 1.000 milioi. Bada pixkat ez da. Deklaratu gerra goseari. Gosea, askotan eta askotan, pakearen gabezia da. Konfliktoaren eragina da. Askotan, askotan. Eta beraz, pakea da, ereiki behar dana, pobreziari aurre egiteko. Argi gara, gatz gera, ez da. Gauz txiki bat gera gu, munduan, Eliza, esan ere Kristau elkartea, gauz txiki bat gera, naizta asko izan, baina gure almena eta gure indarrak, esku elkartuak erakundeak ere, guk ematen dugun diruarekin, hainbat proiektu egiten ditu, ez du konpontzen munduko gozea. Baina proiektu asko egiten ditu, hemen eskola bat, han hospital bat, han ude ekarri, han proiektu asko egiten ditu, guk emandako, esango dugu munduari begira, diru apurrarekin. Baina, diru apurrarekin egin daiteke proiektu zehatzak, eta egiten dira, ez da. Ez gara gu, mundua konpontzeko, ez daukagu almen handik, baina ezaugarri bagera, hori esan nahi du Jesus, gatza eta argi zerate, gauz horiek egiten ditugunean, ezaugarri bihurtzen gera, ez da, seinale bat bezala. Ez gera soluzioa, baina ezaugarri bat bai, ez da, hori xe da. Gure mundu alrebezontan, nik uste dut, bi jarrera nagusi hartu beharko genituzkela. Alde batetik, zentzuzko bizitza bat eramanez.
zentzuz, biziz, zentzuz. Zan nahi du bizitzaren zentzua. Bizitzaren zentzua gaur arazo larria bihurtuta dago. Baliabide asko dauzkagu, baina geroz eta jende gehiago, zango nukin zorionez, galdetzen du, bai, deneti daukagu, baina ze zentzu du hau dana, ze pintatzen dugu guk mundu honetan. Beraz, bi jarrera nagusi, bat zentzuz bizi, hau da, evangelioaren argiaz eta balioaz biziz. Eta horren, ez da, horren testigu izanez, jakinduria esaten du Pablok esan digu, ez da. Jakinduri hori ez da giza jakinduria, goiti datorrena da, jangoikoaren indarreti datorrena da, ez gure giza indarretik, jakinduri hori goikoa da, jangoikoarena, ez da, evangelioa eta bere baloreak, ez da. Pablok esango du, Jesu Kristo bakarrik, eta hori gurutziltzatua hori ez dugu, zin dugu baztu. Beraz, jarrera bat, bizitzaren zentzua, zentzuz bizi. Hori apal-apal, gerana, horren testigu izan da. Bestetik, beste jarrera bat, klaro, maitasunaren lekuko izan. Baina esango nuke, maitasun arduratsua. Maitasuna ez da bakarri sentimentu bat. Ez, maitasun arduratsua. Batez ere, beharrean daudenekin solidarioak izanez. Arduratsua, arduratuz, inguruan ikusten degunarekin. Hori, apal-apal ere egiten degunean, holako persona batekin aurkitzen geranean, bada argi pixka bat, bada. Beraz, horrela ba, argi eta gatz, argi eta gatz. Ez gera dana, baina argi gabe eta gatzik gabe zer gera. Zutik jarririk egin dezagun geure fede aitormena. Egin dezagun otoitz. Eliza osatzen dugun guztion alde. Jesusek gaur esaten digu, zue zarete lurraren gatza eta munduaren argia. Jesusen ikasleok ahalegindu gaitezen eguneroko biziari bizitasuna ematen eta gure inguruan argia zabaltzen. Eska diezaiogun jaunari,
gaixotasuna jota, minez eta nahigabez bizi direnen alde. Ingurukoen maitasunak euren sufrimentua arindu dezaten. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Esku elkartuak, erakundeak, Elizako kide bezala, berri honean oinarrituta, jardun dezan, jainkoaren zeinu izanez munduan. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gu guztion alde, gure jokabideaz, gure inguruan bizi direnentzat, itxaropen sortzaile izan gaitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure ume eta gazten alde eskatzen dizugu jauna, izan dezatela zure argitasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Garko diru ezkea, gozearen aurkako izango da. Mila esker horretik. Jainko gure jauna, gorputzeko ahuldadean guri eusteko egin dituzu ogi ardoak. Egitzazu guretzat betiko biziaren sakramentu ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Ora bihotzak, aunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guzti santu, zuk bakoitzari, bere orduan ematen diozu dagokiona. Eta zeure Eliza miragarriro zaintzen dezu eta zuzentzen. Zuk beti diharduzu Espiritu Santuaren indarrez, Elizari laguntzen, uste ona beti zugan jarririk, estualdian etengabe otoitz egin ditzazun, eta pozaldian eskerrak eman, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik aingeru taldekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santo,
Santu zera bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren, gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartuta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Alondoan berdinkari zarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Da sinismenaren misterioa. Horregatik, aita guzti santua, zure seme Jesukristo, gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Begira aita ona begionez, zeure eleizaren eskaintza honi. Egizu Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela orain da beti eran. Eramazu jauna zeure eliza fedearen eta maitasunaren betera. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zeurea dezun herri osoarekin. Zabalitzazu gure begiak zeniden beharrak ikus ditzagun. Emaiguzu zeure goi argia, hitz eta ekintza egokiak asmaditzagun, nekaturik eta lanpeturik daudenak arintzeko. Egizu Kristoren antzera, eta haren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela. Zure eliza izan dadila, munduan argi eta gatz. Izan gogoan aita ona, Kristoren bakean hildiren gure zenide hauek. Bere lehenengo urtebetetzean, Juan Blas Arrieta. Eta Valentin, Javier eta Jose Marikale, Antionoria, Josefa de la Cruz, Antonio Izagirre, Luis Arzalluz, Tere Larrar, Koldo Odriozola eta emazte Maria Pilar Aldalur, Brígida Aldalur, María Ángeles Larrañaga, Cándido Larrañaga eta emazte Juanita Sarriegi, Jose Sagarzazur eta emazte Mari Carmen Goenaga eta beren seme Jose Luis, Jose Zurupe eta emazte Saturnina Unanue, Jesus Mari Quintela, Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Itziar eta Izpa Rosario Alberdi, Jesus Osinalde, Elias Beristain,
Javier Arrieta, Manuel Zudupe eta emazte Maria Areta, Maria Teresa Zubizarreta, Ana Francisca Aiertza eta senar Jose Manuel Landa eta Jose Mari Zubizarreta. Gure senide hauek zure zerbitzariak goza desatela zure aurpegiaren argia eta eraman itzazu piztueran bizi betera. Lur honetako gure bilaldia bukatzean, argaitzazu gu ere zeure etxean betiko. Han zurekin biziko gera beti. Eta Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, apostolu eta martiriekin eta santu guztiekin bat eginik, zu goretxiko zaitu eta ondietxiko Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Kantatuko dugu gure aita, ezta? Holaxe, Jesusek erakutsi zigun, bata bestiari esku emanez, estu helduz, eta bata bestiari lagunduz, bizi behar ginala. Esku elkartuak. Esku elkartuak zenbat egin dezaketen. Beraz, gure aita kantatu ingo dugu. Salbatzaileak aginduta, haren erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan begi, zure izena, etor begi, zure erregua, egin begi zure naia, zeruan bezala, lurrean ere. Emaikuzu hau, egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero, ez zaitzatzu utzi, tertaliak erortzen, aian atera nahi, zatzu gaitzen. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Goiko
Ona hemen jangoikoaren bildorsa. Ona munduko pekatua kentzen duana, zoriontsuak. Honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko. Baina ez hitz bat asendatu naiz. Egin dezagun otoitz.
Jauna, Eukaristian parte hartzea eman diguzu. Egizu Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik betiko frutu ugari, munduaren onerako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharra, asteazkenean, otsailak 11, Lurdezko Andre Mariaren eguna da. Eta egun hortan, gaixoen eguna ospatuko dugu. Guk, parrokian, 9:30 mesetan ospatuko dugu. Eta apaizaren behikamena hartu horretien, abez dezagun bai eskerrak eman. Bai eskerrak eman, zer ulurretan, eskerrak eman, jainkoari, zietan diguta, honen inguri, eskerrak eman, zer ulurretan, eskerrak jainkoari, menderen mendetan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztiduna, aitak eta semeak eta espiritu santua. Amen. Zoazte jaunaren pakea. Eskerrak jainkoari. Ta igande ona, igaro. Derdeu. A ver. Sé que no guau. Guau, venga. Vas. Venga, a ver. Sucau. Venga, sucau. Va,
seinali ondo botatzeko, gozen, jarri.